Dako tirage. Voilà, 4-5. Sua! Nork ez du sinesten. Ez pauzu sinesten bat eskue gainean. Ikus, ja. Onsa. Mamar diyor. Eyvallah. Lo Fransız yerre. Paciencia. ¿Verdad? Zen hartu. Gero euren gainean behar du iratzia, iratzien gainean lurra. Eta hori... Hau, estalikot nik gero, kasko hau. Dena. Hori estaltzean, horko makilo horrekin egiten da, hola, zilua. Mendik. Hortik, handik, laude bortz. Gaur egur hori, hola, estalikot. Gero, atzaldin berriz, kendu estalkiak eta berriz eurez bete eta unaino egorsia baldin bada, gainetik behiti hasten da ikatzaiten, Behe konduan bizten da zua, baina zua heldu da goti. Gero, gainetik hasten da ikatzaiten, itzulian. Behe irien ez da inen, Ondar arte. Eta gero, ziloa gola egin, gaur entonces beharko txu eguerdin lau, iluna harremen entonces 6 edo 8. Gero behiti lodigua baita,
Eta bihar goizen beharko jo oizilo. Itzulian ibiltzen altzea? Guren itzulian ibiltzen altzea? Itzulian eskala gaindik etine zilua hola. Bai. Horrekin. Eta zonbat denbora emaiten du? Hori. Untzontze hoxe orduko 14 egun berdin. Euria bada ez du importantziaik. Euri gutik ez du makurrik, on baizik ez. Baina, euri anitz egiten badu, errikatzen du lurrokentzia. Hori dena pizkatzen. Zari zantzio tolak itzulian, azteko. Guarbala oian bat. Hemen diga, eda pixkat, gainik eskina. Alo. Gainik mendiaztan, aurrala oianan behek eskina. Hor badien 1000 honetara. Horela ida, izan duzu aitzia. Hora zen ginen lehen. Hor izan du gira berroita piko urtean, berroita iruko urtean, eta berroita lauean, eta berroita bortzian. Izan du ginen irutun hori mutil pastuik ikatziten ari. Batzuk agatek aldetik, beti oian hortan, eta nagusia baigorriko egin piderra bidar. Eta arek saltzen zion alemanari ikatza, hemen alemanatzien. Eta gu Espainiatik gerratik gertzit hori egin hemen ikatzitan ginena denak hasik. Ezken un libro inota joaitia, ezken un libro baigorritik beti joaitia. Baigorria joariko ere behar gino notiboa, behar gino haineko mina, hainatetzera edo behar gino abisatu, ku presionero zela ginen. Ematen zion, zakoko imezede pixka bat, alezen gutxi nagusiek. Gu bizitzko golietu ginen orduan nomaita aitzia. Eta horra aitzen ginen. Nemoratan. Egero batzuk hilak badie motilatik, hilde guaide badabazu guaiden hilaetik. Berriki, Jose Almandoz. Hemengo langiliko gentu izenula. Eta badie mugak agatek alde hangu paitzien lehene. Aioan asun bildarrak, badie arraioztarrak. Badie ituindarrak, badie handiz joan ziren eben lekutera libratu zielaik. Pepe sektor baitzien nio zela, denbora batez, egero libratu zile joan zen. Lur hori errausten da, Dena bera da, lurra eta errauza dena bera gauza bera oso. Eta zer egiten duen? Zoin lurra da, Xuxen? Zoin lurra den, Xuxen? Ez da hemengo lurra, ez da lurroi. Hori lur klase hontita. Baina harririk abia, izaiten dira zemailekutan lurra harririk gabe. Osea, atxio joan tozea, arbolpetik harria daud dena. Eta hau zen, hau lurre kolore ontukoa zen. Azkopenean? Dena hastian. Lurgorria? Lurgorria. Eta gero hemen, ikatzain ez bezala, errez bezala beltzatzen da. Eta gero hau bera berriaino hobia da. Kasik, izan ezkera aski. Lehen ibili hori, lau bostzaldiz, eta duzu honekin berekin, ikatza. Eskazten baldin bada ekatzen dut hortik, nahaztiko, akizu. Nik guai, hor bada lurra, horre bada lurra. Baina, jabe hoxe hordeko hori denen empleatekut, eta errizkatzen du eskaztia. Horren eskazten ma handik harrikot. Eta lurra, lekuko lurra da, lurra da herria. Eta aztan da beltzatu. Ege da hemen derengatik? Ege da hemen derengatik? Hor erretzen da pixka beltzatzen da hor berotasunakin hori. Berotasunakin? Eta herria da lur hori, herria. Eskaz baldin bada, ekatzen dut handik eta nahazten dut. Eta nola egiten duzu lurra eta ikatza berestiko? Berestiko batxut eta burdinezko arrastile batzuk, zut hemen antxut itxian. Eta tiatu ikatza, eta lurrakin ikatza hemen gelitu, eta lurra puska bota berriz gaine tapatu bezan suatzen du.
Eta pixkaka, ez da dena egun batez ateatzen, ale hori. Itzuli uzian ateako ze egun batez. Eta goizin nire hasten argitu nio lehen. Ikatzateatzen. Eta ikone zoekizo hori juzki berua dalek izi harri lan berua da hori, orduan uzten dut. Eta atxaldina zako petetzen. Eta berez bihamonien berez ze pixkatateatzen. Goizian goiz, argitu gabe hasita, fresko delaik. Eta gero, zuare ikusten da, argitu nio lehen, hobeki, gabaz. Eta gero, guai, ostan nahi delik gabaz egiten izan benni. Eta ikusten antxe, larruat. Ula hemen txe lurren gainen bela, engainen ez zantata. Zilatzeko peligro, zilatzeko lanjara duelaik. Hemen dik nonetik ziloa egiten bazaiko, zakur batek entzen badu lurra. Suatzen du. Eta orduan, gabazea behatzeko behiratu. Gabero menotzera? Gabaz dena ez, hori dependitzen du ikastia nola ze peligrotan den, ze lanjarretan den. Ikusten modu tranquilela eta bostako horren egueno bada uda. Udan gaba laurra baita. Iluna garen albezin ungi utzi, albezin untza. Eta gero gaba laurra da udan eta goiza argitzen du eta bostako beti lanier gutio du udan, gaba laur delaik. Agare, gabaz beti imar da, beden itzuli bat. Una, eta gortxo bat itxola txikiat gaztainera azpien hor, bela diontan. Gusten moz, franko tranquilo, eta goiten gortxo itxola otunetzen eta, igual bi horren, eta gau. Bizperu horren emudun ongi balimo de txoion, argitu arte, eta hola. Ez du moskortu harra, nago egorsi arte. Alba da, beden, Hau dena erretzen alda, Hau dena gau bat ez zuazten mo, gero ez duzu itzaliko, dena zuazten mo doinak ez du itzaliko hori. Eskuz ez da itzatzen hori.